Lehenik eta behin, zoriondu, irabazle izan den Euzko Alderdi Jeltzaleari eta bere lehendakari den Iñigo Urkulluri, eta eskerrak eman, noski baietz, eskeran itzaizkia taldeari bozka eman dioten hiritar guztiei. Esan behar da, emaitzen arabera, agerian geratu dela, bosgarren esparru bat Euskadin existitzen dela, hori agerikoa da, baino atomizazioak, bosgarren esparroren atomizazioak, denoi, min egin degibla, eta beraz emaitza oso txarrak. Zela, aitortu behar ditugu. Agerikoa da baita ere, eta nik uste justiziazkoa dela gure Galiziako kideei zoriontzea, baino esan bezala gure emaitzak oso txarrak izan dira. Eta horrelako emaitza txarrak direnean, bakoitzak ere bere erantzukizunak hartu behar ditu. Aurrean jarri izan garenok gure erantzukizunak hartu behar ditugu, eta zentzorretan iragarri nahi dut nire dimisioa aurkeztu nuela Ezker Anitza Izquierda Unidako koordinatzaile bezala, eta horrengo 15 egunetan kontseilu politiko bat izango dugula. Beste koordinatzaile bat aukeratzeko, esan bezala, proiektu honek etorkizuna daukalako, 2 urte barru beste hauteskunde batzuk daude, eta ezinbestekoa da lan egiten jarraitzen, baino, esan bezala, nik uste politikan oso garrantzitsua da, baita ere, emaitza txarrak onartzea, eta bakoitzak bere erantzukizunak onartzea.